Laki hemen ikin dugu. Handutzan huesan refugiaute da hor bizi ziren, Eibartik etortzeko familia oso, ezta? Beran ama, beran bikotie, senalabak, lobak, mainarreba, ezta? Eta animizonak etxean bierra deustun. Refugio honzin, baina bierra deustun etxean, orduan hemen esan bildu atortzen, eta ez denak hemen bizi ziren, ezta? Muma bi, bera eta lobak umetxuek, ezta? Bombardeo egun horretan, txipi-sekumik eskapau binden, hortik gora, testigantzen arabera, kontetan dabe errekatxu baten, zurdi baten kontran gora juziela mendirutz, orduen Isabel bera horril basan etor bizi zien, gure ustez hor gora, ez? Tutorik edut, ilongo behin, eskapauko behin, bombardeo bat izanik. Piskat baretu zenien, ze bueltarik izitxuen, pasadak izitxuen, eta abideiko jutezin bota den itxenen jenti alde itxeren, da edatza agertzen ziren, unikada diferentitan, bajatu izien, eta hortoko hauen Isabel hortuen hilde, lehen zan duten bon markatxu bat eziuken buruen, beste gizebez, eta barruen, beran ama hoien kuartoko hormie gainera jauzitzen. Orduan lehen izan dutena, burrunbaren batek edo bomban baten panzinoik edo pentsitugu hilgo dela. Ez da egu zaziratin da ez da ikusten bakarrik lehen izan dutena, hemen oso kesantu zuen bai, bombazuluk eta hor dauz bombazuluek handik onutzein deko bombardeo, ez da? Orduan bajamo zein botaten bon, gambiri zeitzen oso, ala izan duen nintxe, eta gero hango txabeteko zuen. Zentu zinen, ikusiko ben hemen oso edar bat, handaparinik ikusten ikusten edarto baten, esango ben igul, botako maia zerrekin da, nuretan. Hau, etxe albo apurtu ben, da horrek bondik eragin jo, alde ben, lagun egu zen, Pedro eta Maria. Karega. Horrek urte ben, metra jo zituen, atzatik etorte zein junker bat, ezu. Gero horren esan dozuen gauza bat, aurreko egunien aprobiei ben, ikusi ben ez daugela artilleri beti, hartu ziren, esan dozuen modelo, hor bombardero normalizei duz azpiro metro gaitu da. Uste dut, Garriken mila posten, euro hemen pentsau eben iruro metro, zaitu eben euken gure eta gaitek moduen, errezei ben, eta gero atzatik etorri zinionek esan dozuen junkerrak edo, gaitu ben esan dozuen moduen, baina esan dozuen nire baten jose nintu izan zen, berak, bogundu egola, holako junker baten, alemanan arte izi ikusi balaperak handi begitute, hemen dira ratu, argi, seguro pasatzen zila. Nire izan dira modun, izeleik hola pasada bat zeitziola neusizek, gero ja atzagulteta zindatu, jotu eta bombardetan, baina horrek erkaitzen pasada bat nahi dugun, hemen beste pasada ditzatzete ez, bomba bat kontazetia, eta baitzen, noneko txikuta betanak kalte apurtu izin eta kalte ditu zuen. Orduan, ez dugu emendik bera bombardeo zuziola. Ez dugu lan markau zerien, baina berkeztik honako etxe gehizinak txikarte zera da. Berezizio da, utxura lanez hemen barak galdoku izen lehizen miliziano bat hil eta interra hauen hortxe. Bombazulu izendako toki zen, hortxe justu atzeratxua. Hau gero Garizolu zan edo Solomon erantxe behin eta Pilar eta Bitxorrek erabiltzen behin eta Bitxartez eta antzera guinen bauela eta ingen duen esan olakutan lokalizatu duzanetan gorputzek Eusko Jaurlaritzak eta Aranzadik bauke konbenizio bat Zumaziniek aurra eranteko, ez? Orduan tostentxun bat egin gendun Arantzari bialdu eta udaletxea izkatu gontzen dut bai eskatzeko Arantzari esumazine martxan ekitzeko. Orduan etorzen eskaborak eta hori, bitxor behementxe gontzan bertan, baina modu izan bastarra modu bazien be, ezin zintzen lokalizau gorpue. Eta hemen be bombazuluk eguetan, beste pasada baten,
hemen txek, konba botaz zuen, hau putin ba, eta, bueno, ikusten denez, segide ma, segarrik asko kanpantorri beho hemen, eta bosteko nada. Bai. Lehen euraletxe egun oinarrak zeduzena, otkur bat orban. Betek aizko udaletxe izendako. Beharra izan, eta orduan, bueno, hemen ikusten da, bota zitzuela. Montaunera jogoa, ze han jauz izan eta kontagotzegu zelan, Montaune. Bueno, hau berezia da, dana duke beran bereziasune ez. Lehen izan dugune, hortik etorri izan, ustez, ikustu bamilde kanpantorrian da, osea, itzin beste linea recta bat. Hemen, etxaurrien nahiko urran jauz izan bombie, eta etxian erdixe, esan daigun, zati batek kaltetu da purtu izan ez da. Etxin egu izan, justa, eskatzien eixoen, gero izan beran zenie eta alaba bisek bai behintzet. Oin izena atxetak gortan. Maria, eta, bueno, laugarna. Ordo, justa hien zan, eskatzien egun eta hien zan, justan zemie, Maria nahitxe eridu izan bebai, eta lobiepe mokorraldien edo kortan egon arren eridan bat iman oso zer, eta itxura danez odolusten zen. Maria Victoria irusta Garro berrik etxeberria izan, hemen, eta justa da Isabeliaz batera kanposantuen enterreuz ben bakarrak dira. Gorko memorian leku eta karakteristika oso berezixe da, herri zen bertan fosak egon ziela, baina justa enterra analizeben, zeraitxiko ez dakigu, eta Isabel da. Ez dugu sartu gindeko eta orain da, baina desaparezit da, eta bintzentzako oso importanti hori bai. Aitzek eta Iseben eta, bueno, erumen amendik, eta abandonora ebakuetan edo puesto sokorro erareten edo zela, barriro, uste dugu beste pasada bat egon zala, eta orduan ez dakik uste pasau zan, umie gaur amairu. Bai familizan efektu laban, amai eta aitzitze bai, nahiko triste gatu zin, azken baten amoma izan, eta alabi ebe batiko zagertute gauzalako ez, orduan, bueno, hola, mengo historizie, eta, bueno, honek zu eta ikusten dela, baina, men honek, apurtu zin etxik eta hau, eta erre izizue agertzen da, eta hor, bombardu eta gero uraz aldamudun, holan, kapeien modun egin, eta aldamudun zuen amatetan ibili izin, hemen ibilizia hauetan du, Menonek hau da nago eta hor goikupe, kapekupe danak edo geixenak bizendatute okuz, baina apurte izin. Eta hemen gure falta da. Hor, hortuen fosa bat eguen, eta hori be, zuno behimen handik eta urte batzutara, bale? Hor, testiantzakin jaso alizen dugune gaitxik, 6 pertsona egongo zin interraute, edo intxausti, arrotako ezta? Bera lehenko zinie, Maria Intxausti Kareaga. Gaur enteronaz parekizu. Gaurrak ez da. Bai. Bale, Pelikorrota? Pelikorrota eta Maria, lehenguzu gizen arren parejazia. Maria itxure danez, Barakaldoko zan, baina ona Zabalderak errezitzuela, Zubialden behitzen, Matea Bilbao, bertako andrie, eta nestan dutena Angela bota dui. Esaten da bebe bai, bombardeo hasi zanien hor Zubialde eta azterreko erreko kontuako zazte izitan da, eskuta duziela, eskuta du bai, baina lehen esan dutena, ez bomba bakarrik, ametralietan edo tiro itzen bada, mogitzen edo eskutetan da nahi tiro itzen eta izura danez honek danok honeko lan intzien, eta gero hemen bebai Zubialden bomba josi ziren. Niko lan dugu zutie, horrek itxuridan ez, horrek deitzen dutxegu guk errekatxuta. Bai, da itxuridan ez, honepe, etxetik urteben arajuteko armaz, baina bideen atrapasetuen. Orduan hori da, ez duz konta, bueno, hau etxin dugu zuta informazio berrota 6 urte, lehen izan dugu Isabeleka hau eta magoztu bezan, motoneko desagertuta egunak amairuk esan, bueno, bizkate aztixi dugu zuen nire erreparo, olako datu bai, ez? Azken intanetan.